Sarek duela 12 urte heldu zion konponbidearen, bakearen eta elkarbizitzaren aldeko lanari. 12 urte hauetan gure asmo nagusia izan da Euskal Herriko gizarte zibiletik sortutako tresna kolektiboa izatea. Errealitate mingarri, konplexu eta luze bati aurre egiteko. Euskal preso ieslari eta deportatuen existentzia, eta hauek sufritzen zuten eskubideen urraketa. Estatuko boteretatik gauzatutako errepresioaren helburu zirelako. Duela 12 urte 465 preso baino gehiago zeuden, Espainiako eta Frantziako estatuetako 76 espetxetan sakabanatuta. 10 erbesteratu zeuden. Euskal Herriko 100 herritan baino gehiagotan preso ieslari edo deportatuak zeuden. Estatuen aldetik blokeo egoera bat zegoen, eta urrun ikusten zen argia tunelaren beste aldean. Gaur egungo errealitatea bestelakoa da. Arraizoi politikoengatik espetxeratutako presoak 112 dira. Horietatik 170 baino gehiago 3. graduan dago, edo 1.2 artikulua dute aplikatuta. Euskal Herriko 34 herritan dago oraindik motivazio politikoko preso ieslari edo deportaturen bat. Hortaz, 40 preso inguru daude oraindik gradu progresiorik gabe edo erregimen itxian esan dezagun. Espero ditugu datozen hilabetetan aurrera urratsak, eta horrek agertoki berri baten aurrean jartzen gaitu. Ekainaren 6an Arrasaten 2027ko urtarrileko mobilizazioa aurkeztu genuen. Helmuga denak etxera leloarekin. Gure helburua da manifestazioak euskal presoen eskubideen aldeko mobilizazio sozialaren ibilbide oso baten amaiera irudikatzea. Guztion artean lortu behar dugu urtarrilaren 9ko deialdi hau euskal gizartearen gehiengoaren adierazpena izatea. Denoi min egiten digun eta amaitu behar dugun egoera bati amaiera emateko. Gure borondatea eta nahia da beraz, urtetan milaka herritar biltzen dituen manifestazio iraunkorrari amaiera ematea. Eta beraz, azkena izatea nahi dugu. Azkena izan behar du. Sare beste dinamika soziala intzindari eta hegemoniko batzuen emaitza izan da eta da. Dinamika horien inguruan egituratu da 30 urtez, baino gehiagoz eskubideen aldeko dinamika soziala, eta beraz, 2026 eta 27 aldiak transizioaldi bat izan behar du. Gure jarduteko modua berdefinitu behar dugu, gure mobilizazio dinamikak errealitate berrira egokituz. Baina gure helburuari, lehen aipatu bezala uko egin gabe, azken preso ieslari eta deportatua etxera itzultzea.